Jatorrian hitzeko 51 filmek osatuko dute Bilbao Mendi Film Festivalen 10. edizioa. Horietatik 4 ekoizpen euskalduna gainera. Eskalada, mendia, solasaldiak, erakusketak, formazio guneak, abenduaren 8tik 17 artean, mendi zinemagintzaren zaleek ezinbesteko hitzordua izango dute Bilbon. Euskal Herrian mendizaletasuna baino nik esango nuke mendia. Mendia kosmos bada, ez da bakarrik figura geografiko bat, ez dia malda batzuk eta tontor batzuk ez. Mendia handiagoa da, zabalagoa da, eta hortaz festivalaren izenburua oso garbia da. Goimendiko festival bat itsasertzean. Hori azken finean Euskaldun honen baitan dago, hori da gure ADN-a, gure sena hori da. Jaiotzez mendizale talde baten barrutik sortu zen eta mendizalengan pentsatutako festibale bat egin nahi genuen. Baina bilakara hortan, 10 urteko bilakara hortan, garbi genuen mendizaleak bagarela talde handi bat, baina zergaitik ez zabaldu festivala beste publiko orokorrago batea. Abenduaren 8an, Jennifer Pidom zuzendariaren mountain filmak zabalduko du sail ofiziala. Aurtengo edizioan emakumeen protagonismoa nabarmendu dute antolatzaileek. Josune Berezi hartu, Edurne Pasaban, Lynn Hill eta Catherine Destibel alpinista eta eskalatzaileak, Lara Izagirre zinemagilea edota Katie Ives alpinist aldizkariko editorea egongo dira besteak beste. Emakumeen presentzia agertu behar dalako, oso naturala izan da, beti mendi festivalean emakumeen lana mendian erabaten edo bestean, eskalatzaile edo eskiatzaile edo baita ere zinegile bezala asko zaindu dugu, baina azkenengo urtetan emakumeen presentzia mendian gero eta ikusteko aukera handiagoak daude. Mendia gizonek menperatutako esparru izan da urtetan, baina azkenengo urtetan emakumeek sekulako lan egiten daia, ez aktibidadetan, baizik eta komunikazioan ere bai, ez. Edizio honetan gizonezko alpinista 2 ere izango dira gonbidatuak. Peter Habeler izango da aurtengo The Walcon Project omendua, eta Jack Takelek bere mendi ibilbidearen errepasoa egingo du. Abenduaren 12an, aurten Nanga Parbat mendian zendutako Alberto Zerain eta Mariano Galban izango dituzte gogoan. Bilboko 5 gunetan egongo da banatuta Mendi Film Festivala. Sarrerak eskuragarri daude jada jaialdiaren webgunean.